Arratsaldeon eta ongi etorri. Trikitizale guztiok, nahi genuen eguna, guretzako hemen Aizterra Sutarrantzako. Iñaki Garmendia, Laja guretzako, Laja trikitilaria. Azkoitiar petoa. Herria maite duen gizona eta herritar asko eta askok maite duguna bera. 1954an jaioa, eta oso txikitatik trikitiriari lotuta izan duguna. Aitona bersolaria omentzen. Aita bera bersolaria ere eta trikitixarekin ere aritzen zena. Beraz, odoletik datorkio trikitiriarekin duen lotura. Hasiera baitean, aitarekin ikasia, sakabi, gero gizon txikila bino maisu handia, elgetarekin ikasia. 4 hilabetetan bere etxean jardun omentzan, arratsaldero berari trikitixikari irakasten. Eta hau gutxi balitz, Azpeitiko bandako Jose Maria Altunarekin ikasia musika baitare. Berak bere buruz atera den liburu hortan garbi esaten digu, arekin ikasia ere oso ondo etorri zait. Beraz, oso gazterik hasia erromeritan gero. 16-15 urtekin ere, eta geroztik 58 urte izango dira, 74 uainik ez ditu, baina hortxe hurbilean, hor plazaz plaza dabilen gizona. Iñaki, hasiera batekin ikasitakoa irakasten saiatu zen gizona. Eta oraindik ere horretan dabilena. Zenbat trikitilari berarekin ikasiak maisu lanetan dabiltzanak. Zenbat trikitilari gaur egun gure erromerietan dabiltzanak. Pilaka. Eta oraindik ere ikasten ari direnak, berakin. Osake, erein. Iñaki, eskerrik asko. Etxekoak ezik, kanpoan ere lana egin du. Izautzen dugu, Jose Luis trikitilaria gurekin hemen askotan izaten dena. Alaba Maria Angeles ere soinu handiakin jarduna. Imanol, beste semea, hau ere hasieran Jose Luisekin panderoan, eta ondoren trikitixarekin ere txapelen bat itxeakarria dugu. Bitartean zuk zenbat erromeri, zenbat jaialdi, zenbat txoko alaitu dituzun zure soinu horrekin. Zenbat disko eta bilduma, eta txapelketa hiek, irabazitakoak ere badituzu, 4. Ilusio eta emaitzak pilaka. Altxor ederra, geratzen zaigu Iñaki. Zuk utzitako hori, ahaztezina izango da, bai trikitilarien mundu hortan, eta bai erromerizale geranon mundu hortan ere. Baina tira, goazen gaurkora. Hoi repaso bat egin dugu bere bizitzari buruz, eta gaurkora. Laja eta Aizterrazu, edo Aizterrazu eta Laja, berdin dio. Ze harreman ederra, luzea eta oparoa, zurekin izan duguna. Zure liburuan ateratzen da esaldi bat, eta hau irakurringo dut. 15-16 urteko mutikoan nintzela hasi nintzen Aizterrazun. Kasianok ezin omentzun etorri. Eta bere ordez etorri omentzan. Eta hause dio. 11 erromeri leku ezagutu ditut, baina horkoa apartekoa dela esango nuke. Antzegoen giroa. Hau zuk esana, zure liburuan agertzen dena. Eta beste perla hau, Aizterrazuko Juan Marik, zure liburuan esaten duna, zuri buruz hor galdezka ibili zen Jose Mari Iriondo, eta hause esan zuen. Ezagun bezain maitea dugu Laja antolatzaile eta festazaleok.
Elgeta, Sakabi eta Egañazpi, Kasiano, Eleuterio, Tapia, Martin, arrastoa handia utzitakoak, baina marka guztiak ondu zituena, Laja gaztea izan zela esan dezaket. Horrek asko indartu eta aldatu zuen hemengo giroa. Langile purrakatua, beti soinua jotzeko prest. Gogoan duela dio, otordua bukatu bezin aster, soinu hartu eta martxa ematen zenion. Eta bere amona Juana eta ama Felixarekin, haiek ere nola dantzan jartzen zenituen. Pentsa, orduezkeoretik, zenbat oroitzapen, Iñaki, hor ditugunak, eta mutilardokoak, o zakilardokoak, o sakil, nola esaten zinuten. Izan zenuten harremana ahazte zina, hango afalosteko parrandak, bertan lo egiteraino beralgundu egin zizaizuelako izaten ziren parrandaiek, eta zer esanik ez orduko erromeri haiek, eta gerokoak. Elgeta, Sakabi, Kasiano eta beste hainbat fenomenoren atzetik, zu oso gaztea, baina ez zinen alferrik azaldu hemen. Hasieran, Mandilloko erromeri hartan hasi omen zinen. Gero, atari hontan, eta gero estalpe hontan. Aizterratzu erromeri honekin izan duzun jarrera hori eskertzeko garaiare heldu zaigu. Beti hortxe izan zaitugulako gure jaialdi eta erromerietan. Baina ez pentsa, Iñaki, gaurkoa agurra denik. Eskerrak emateko motibo bat besterik ez dugu harrapatu, eta horixe itearagoaz oain oroigarritxoekin. Beraz, zuk atzak horrela moitzen dituzun bitartean, eta guri hola gozatzen diguzun bitartean, jarraitu ezazula. Besterik ez dugu espero. Elizan esaten den bezala. Amen. Horretarako oroigarri xume bat prestatu dugu elkartekoak, eta Juan Mari mesedez aurreratu, eta eman dezaiogun bere oroigarria. Eta Iñaki, zuretzako galderatxo bat ere badut. Zuretzako galderatxo bat. Trampaldo gainetik asko ligatzen altzen, o alda? Trampaldo gainetik, soinua jotzen ari zehala, asko ligatzen alda? Ligatu. Neskatako eta kontuak eta zea. Giroko preparo ber. Izaten zen hori, ez? Ba, lehen aipatu deten liburu hortan agertzen da anedota txiki bat. Bera soinua jotzen nahi hemen zen hor Azpeitialdeko festa batzutan eta neskarrubia bat
Ari begira, omentzabilen Iñaki. Eta neska rubio ire, berai begira, omentzabilen. Eta horra saltzen da Tomas. Salbatu nauk. Tomasi, ez da etorri, afaia ez dizu eskatuko gaur. Eta behintzat, Tomasoi dantzan jarri omentzun, eta jun omentzan dantzata. 52 urte ia, gaur arte. Asun! Rubia! Etorri gora zuetzako ere badugu opari txiki bat eta. Olako artista batek atzetik beti izaten du ordenadore bat. Eta hau, bera ere eskerrak emateko eta zoriontzeko momentua dugu guk ere. Eta hartu biok gure zorionak eta eskerrona. Segi gozatzen. Eta nahi ez zuten arte, gaur azkeneko erromeria du hemen, baina etorriko hori da besteak. Eta etorri zeraten guzti hori, hor Bizkaitik etorriak. Ez dakit nondik. Arpegi ez ezagun batzuk ere badia tartean, baina erromerizalea, aspaldiko erromerizaleak, igandero izaten da hemen erromeria eta etorri lasai, ez dugu kobratzen, oa indikan. Bale? Ondo estan?